Bueno, hemen ere esan behar duguna da, lehenengo familiak eta eskolak helburu berak dituela. Bueno, familia euskaldunak zarete, edo behintzat bi gurasoak ez badira euskaldunak, bietako bat euskalduna da, eta bueno, nahi duzuena da, zuen seme-alabak euskara maila ona izatea eta gogoa izatea erabiltzeko. Eta bueno, pixka bat hor eskolak ere hori nahi du eta nola eginen dugu nolabait uztartzeko bi nahi horiek edo bi helburu horiek bai familia eta bai eskolaren artean. Bai? Bueno, batzuetan pentsa daiteke familia euskalduneko ikasleek berez izanen dutela, baina bueno, hori aztertuko dugu pixka bat aurrerago zer den gertatzen den. Bueno, lanak banatzeko garaian guri gustatzen zaigu hitz egitea erdiguneari buruz. Bueno, prestakuntzan, batez ere irakasleen prestakuntzan da, irakasleei laguntza ematen diegu haien lana hobetzeko gela barruan. Zeren eta beraien erdigunea eta eragiteko ahalmen gehien duten gunea hori gela da. Orduan, irakasleen lana gelan kokatuko genuke, hortxe dago, eta familien lana, noski, familia inguruan edo etxean esanen genuke dagoela. Bai familiak bere inguruan edo eragin eremuan edo bai eskolak bere eragin eremuan ez badu lan hori egiten, azken finean egin gabe gelditzen da. Beraz, horregatik, iruditzen zaigu hau kontuan hartzea eta bakoitzaren rola non garatzen den batez ere eta bereziki kontuan hartzea oso garrantzitsua dela kontu honetan, ikasleen hizkuntz gaitasuna dela edo zuen seme-alaben hizkuntz gaitasuna eta motivazioa izan. Esan dugun bezala, familiak eta eskolak bakoitzak badu bere rola. Orduan, gaur egun, sarritan eskolari eskatzen zaizkio gauza asko, eskatzen zaio ikasleak trebatzea, konpetentzia edo gaitasun akademikoetan, baloreetan, hizkuntzan, eta dena da, eskatzea, ez? Baina azken finean ikusi behar dugu eskolan, zuen seme-alabek eskolan pasatzen duten denbora mugatua dela. Beraz, neurri batean akatsa da hori pentsatzea eskolak dena egin dezakela eta eginen duela. Eta orduan hor nolabait lanak banatu behar ditugu eta osatze batera joan behar dugu. Zetan osatu dezakeen familiak eskolak egin ezin duen lan hori eta hor nola aurre egin. Bueno, lanak banatu ditugu, baina baita ikusten da batzuetan lan horiek bat egiten dutela, ez? Nolabait ere, neurri batean bai familiari dagozkiola eta baita eskolari, ez? Eta hor, jakiteko noraino iristen den bat eta noraino iristen den bestea, egokiena da jakitea, familia jakitea zer egiten ari diren eskolan eta eskola jakitea ere familian ze laguntza duten. Orduan, puntu horietan nolabait adostu edo norabide berean jarri beharko ginateke. Esate baterako etxeko lanak berez irakasleak jartzen ditu, irakasleak agintzen ditu, irakasleak erabakitzen ditu, baina gero familiak egiten du horren jarraipena edo bermatzen du horiek eginen direla. Gauza bera ere, gerta daiteke, baloreekin, balore batzuk transmititu behar dira eskolan. Eskolan transmitituko dira, baina gero balore horiek ere nolabait familian ere transmititu behar dira. Beraz, hor osagarritasun hori beharko genuke. Bestalde batetik ere, eta bukatzeko kontuan hartzea, ikuspegi oso bat behar dugula. Horregatik importantea da jakitea zer egiten ari den eskolan eta zer egiten ari den familiak. Ikuspegi oso horrek aukera emanen digulako ahulguneak eta indarguneak ikusteko. Eta ahulgune horietan nolabait zelan egin dezakegun
aurrikusteko eta egiteko. Eta hori litzateke pixka bat arlo honetan nabarmendu nahi genukeena.